Iepa lagunok ongi etorrela esta txapelen kanalera, oraingo honetan bataila baten errepikapena erakutsiko dizuet, orain jokatu dena intzuzenean eta ikusiko dizue nola irazen daiteke partida bat galduta dagoenean. Esaten ez, modo duelo, modo repetición, orain beratzen dugu partida. Eskudo garnako bat ikusiko duzue. Ni hasiko naiz jolasten. Gero ere kagaten dugu dut aurrerago, baina bueno. Hori hartzen naiz karta jartzen azpian. Ia nire trampan erontzen den. Bla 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 bla, betikoa, defentsa, ez dakiz zer. Tipita, gauza gorrera doaz. Eta hori arazten dudan bakoitzea monstru batik joango naiz kartak galtzen. Baina bueno, hori izango da gakoa. Partidaren gakoa minaz egingo didana. Hor beste un puntu balduko ditu. Azpiko kartak ez ditugu erabil, nago itxadoten apur bat asti beltza konbokatzeko. Bueno, jartzen dut igarrena. Eta, bueno, ikusiko zuen nolakoa den. Nire turno gutxi gara bine estrategia pentsatzeko, hor zenbait karta galtzen ditut, eta bere monstruak zuntzitzen ditut. A ver... jartzen dut hor, ez dakit zer gaitik egin dudan hori. Baina, bueno, gauza egiten dira, bueno, ondo atera zen gutxi gara bera. Horrein da erabiltzen dudanean hori zuntzitzeko eta asti beltza konbokatzeko. Eta eraso egiten dut, hortik bi karta galduko ditut. Eta gongo da horrela denbora nahiko txoan ia amaiar arte. Eta nire estrategia esken fina ondo ateratzen da. Hala. Hor, ja, monstruak inbokatzeko hileku txitu egiten ditu eta hori pixkat puta bat da niretzat, baina bueno. Hala, mila puntu niretzat. Gauza da, kontrari hau nahiko gogorra izan dela, eta emanen dut nire kagada. Bai, hor egin dut nire kriston kagada. Gero ikusiko duzu ezer gaitik. Bai, horiek ja hilde egiten dira, nola baita esateko. Baina, bueno, zengo diogu. Beste boskarta galtzen ditut. Putada. Tenazten da nire kontrarasoa gutxi gara bera. Nahi nuen ari zen justo muztu guztiak akabatu. Eta beste jokaldi bat egin, baina ezken ez nuen lortu. Bada, esetoren hasiko da dena defentsan jartzen. Hiru, gara, ezin da zerekin, noren hasiko da nire... Ebapatzen hemen karta gutxi gerrituko zaizkit. Bueno. Hirugarrena. Eta hemen dator ja putada. Dena defentsan ezin dute zer egin.
momentu baten eratzeko nago, galduko ditu puntuak, en plan, eraso suizide egitegatik, baina, bueno. Beste boskarta galdituko ditut. Beste puta bat. Honen heltzen dut nire asti beltzean. Eta eraso egiten du gauza hori. Beste 3 galtzen ditu, maiakin beharreko jokaldia zen. Guztun zuek 21 kart eta nik 9. Vale. Jokatzen du hori. Ereltzen dago ezak izertarako. Nina gaizko atatzen zaio jokaldia. Oso gaizki. Hor. Berrupuntu galtuko ditu darain bere dragoirik onen edo monstruorik onena galduko du. Error. Gero nire astean zait jartzea defentsa, baina bueno, beste bat daugat hor. Horrendik usten dut hor. Hiltzen dit, 2000 puntu galtzen dit, baina berdin zait. Hiltzen da nire txanda. Konbokatzen dut beste berlari bat. Bosteun puntu dragoia dagoelako, akabatzen dut. 3 galtzen ditut. Torein dator jokaldi maestra edo hori deitzen dena. Eta, zikusuko duzu, Paso egiten dut. Eta paso egiten dut berriro. Probatzeko apur bat, uste non galduko nuela. Baina orain erratu egiten da, eraso egingo dit. 9 puntu gutxiago eta partida irabazita. Irabazteko pentsatzen ez duzuen hori gertatzen da. Eta zer egingo diogu ba. Irabaztea. Urrengo arte lagunok, agur.